Bakea eta askatasunaren aldeko kulturen urtea izanik, gaur eguerdian 2012 Euskadi Fundazioak aurtengo egitaragua eta gerra eta bakea zuzeneko begiradak argazki erakusketa aurkeztu du Gernikako Elai-Alai aretoan. Aurkezpenean besteak beste Antonio Rivera, Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailburuordea eta 2012 Fundazioko patronatuko kidea, Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko alkatea, Mari Jose Telleria, Eibarko alkateordea, Paco Valderrama, gerra eta bakea erakusketako komisarioa eta Iratxe Momoitio, Gernikako Bakearen Museoko zuzendaria izan dira. Lehenik eta behin 2012 Euskadi Fundazioak Hiria Bakean proiektua aurkeztu du Antonio Rivera Kultura Sailburuordearen bidez. Proiektu honekin hainbat kultur jarduera burutuko dira Espainiako Gerra Zibilaren testuinguruan Gernikako eta Eibarko bonbardaketak gogorarazteko. Ekintzak Gernika Lumon eta Eibarren burutuko dira. Helburua, antolatzaileen esanetan, alderdikeriak alde batera itxita, indarkeria gaitzestea eta kultura goraipatzea da. Besteak beste, itxaropena izeneko ikuskizun multimedia eskainiko da, musika, argia, proiekzioak eta light paintinga uztartuz. Bestalde, Sinema eta Gerra Zibila Euskadin izeneko ziklo berezia jarriko da martxan, eta besteak beste, Elai-Alai propaganda filma berreskuratuko da. Hori gitxi balitz, Gernika eta Eibarren bonbardaketaren 75. urteurrenaren oroitzapen kontzertua burutuko da Mendelsonen Opus 64 interpretatuz. Gainera, Kukai dantzataldeak 1927 gogoaren bide zidorretatik ikuskizuna eskainiko du. Gernika Sutan antzeslanaren 2. edizioa ere burutuko da eta Nestor Basterretxea Bermiotarraren Agonia de Fuego eskultura aurkeztuko da, lehenengo bomba Gernikan jauzi zen lekuan. Jose Mari Gorroño alkateak bakearen aldeko hausnarketa egin du, berarekin batera Mari Jose Telleria Eibarko alkate ordearen hitzak. Ni enoie berba etzen ze programazio niko potoloa dekogu, eta hori hor daue kulturetxeko zuzenderize, eta bai gure alkate ordie kulturakoa, eurekaz bat erengo dugu, badatorren hastien. Baina, jake bakien ganien berbaitzen gauzen, apurtzuet dire iritsize bakiera esango dut. Bueno, titulua da Hiria Bakean, da zer esan gure deu. Gernika Lumoko herrien urte askotan gauze lanien gai honegaz. Eta beti ukindoguz eta dekuguz besoa zabalik, edozein iniziatiba positibo hartzeko, bakea eraikitzeko eta giza eskubideak defendatzeko. Gure herriek ibilbide handizedeko gai honen ganien hor dago Gernika gogoratuz, Bakearen investigazio zentroa, 25 urte, Bakearen museoa, Bakearen eta giza eskubideetan oinartxe dauen museo tematikoa, 9 urte, Mayor for Peace, Alcaldes por la Paz, nazioarteko elkartearen partaidea gara, 4 urte. Bueno, dakizuenez urte beteko dire irailien bake bidean aterabide demokratikoaren akordioa, eta beste geuse asko. Horregaitzik, hor titulak emintzen deu Ciudades en Paz edo Ciudades de Paz. Nik lehenengo eta behin eskerrak emotia Jose Mari Gorroñori Gernikako alkatiari, eurek prestatu duten egitaraua ez aurkeztiarren, ze benetan euren indako aleginaren onduan guri asko zapaltasuna handixaukin izan da, baliabide eskasagokin, baina beti be ilusio handixekin. Horregaitzi, sorionak Jose Mari, gure eredu sarie horretan, eta jarraitzuko elkar lanian, ze badakizue Gernikara etorriko dala Andres de Giguren orkestia, Eibarko udalak proposamena izetzan Gernikakoari, eta eskertzekoa da eurek izan zuten arreta eta harrera, eta prestutasuna gurekin bat ekimen hori aurrera eruateko. Izan be, Eibarko kasua ziaro diferentzia da Gernikakoaren onduan. Gure kasuan, bere momentuan izan ziren bonbardaketak eta hortik itxira atzera behaz izan herrixa martxan, eta kapasak izan ginen, bai gure ritmoa eta betiko indarra hartzeko, baina bidian geratu ziren hoiekin ez gara askotan akordatzen.
Ekintza berezi horietako bat gerra eta bakea zuzeneko begiradak erakusketa izango da. Maiatzaren 5 arte bitartean Gernikako Bakearen Museoan ikusgai egongo dela. Gerra eta bakea erakusketa munduko argazki kazetari ospetsuenek hartu dute parte bertan eta erakusketako 76 argazkiak argazki kazetaritzan mito izaera lortu duten gizon ospetsuen lanak dira. David Barnett, Don McCallin, Enrique Meneses eta Patrick Chaibel besteak beste. Argazkilari hauek, besteak beste, Pulitzerra, World Press Foto eta Robert Capa urrezko domina sariak jaso dituzte eta nazioarteko kamera onenak gonbidatzean bakearen eta gerraren arteko hausnarketa burutu nahi da. Esan behar da, Paco Valderrama erakusketako komisarioak aipatu moduan, bertan munduko gatazka eta gerra odoltsuenen testigantzak aurki daitezkela. Kubako iraultza, Golkoko gerra, Balkanetakoa, Irak, Afganistan, Afrika, Vietnam eta irudiak samurtasuna, egunerokotasuna, irribarrea, ironia, satira eta zelan ez, krudeltasuna ere erakusten dute.